oso goian bai. Erdiko sakea. Oso ongi erantzun dio Abelek. Eta baztertu. Eraman Zabalak. Atzera Xalak, kontrakantxatik. Eutsi berriztarrak oso ongi. Eta gaiztotu egin liteke. Jaso Barriolak. Aimarren eskuinka da. Biladoa, ez da sartu. Gozatu gabea. Ongi Barriola. Jaso Aimarre. Bien tartera. Eskuinez. Ezkerra irea. Sotamanoa gozatu gabea kontuz. Eraman Aimarrek. Larri duen, Ezkerka da ona Barriolak. Geitxi. Arazorik ez, Aimarrek. Eutsi Leitzarrak. Aimarren gantxoa. Eta Xalak ontzat eman dute barruan ozta. Nik uste baiet, Gaina txapautxa garbi izateke gor. Baina, ematen gogoraz igualaz. Hala, ematen zuen bai. Eutsi Abelek. Aimar nola bai sartu da oso gaizki. Abel, lautik atzera. Lekua badu Ibaik. Baina txapapera joan zaio. Lekua bazuen, jarrita zegoen, erdiko pilota zuen. Baina txapapera joan zaio eta Ifen aurpegia aski adierazgarria. Azela saitu hartu duten eta pilotazaleak zutik. Denak zutik, fronte guzti zutik. Pilotazaleak, baina ez egun laun, Ez egun laun. 800 lagun zutik. Partidu ona izan de, baina ez zenbesteko atzatak irutu nahi. Ez jokoz eta, baina bukaeran emozio handia izan da, pilota harrigarriak eraman dituzte eta pilotazaleak pozik. Tira, joko faltan, zer esango dugu emozioa ere, ez da txarra izaten eta kirolak osagai nagusi adu hori eta gaurkoak izan du. 22 eta 21, hirugarren puntua Xala eta Barriolarentzat eta lekuindarra partidako pilotaririk onena Elena Azpeitiaren ondoan. Ibsolaberri, Xala, zorionak. Bai, Aze irudia Ibarko astelena 900 lagun zutik txaloka. Ene ustez ikargaria izan da, ez? Azkeneko tantoak oso borrokatuak izan dire, egia esan pelota bote asko hartu, azkeneko pelota hori, eta horrekin lana egin behar ginuen, ez? Eta, ene ustez, partidu hori deetatik izan da, ez? Faio batzuk, eremate batzuk onak, azkenean hori, ez? Tensioa handia, eta kontua oso importantea, ez? Guretzat. Gora bera asko izan ditu gaurko partidu honek. Bai, ez da egit, ene ustez partidu pixkoat arraroa izan da, ez? Guk pelota egin gure pelotarekin ene ustez hori ez, takada batzuk egiten ginen, gero beraiek bere pelota hartuta behiz ere, eta gora berak ez, baina, txapelkota guziak, partidu guziak oso desberdinak dire, eta gaur, ene ustez pixkoat arraroa izan da, baina tensio ikaragarria azkeneko momentu arte, eta ene ustez Ibai faiatu du azkeneko pelota hori, eta gu arnatz hartu dugu, ez? Ze garesti dagoen puntua txapelketa honetan, Ibs? Bai, oso, ez? Lehengoan ere titinen aurka lan asko eginda galdu ginen, 26 jarrita, gaur ere 20 bat, 16 berriz ere jarrita, eta azkeneko momentuan ezakit, igual nervioso xamar gazen gara edo ezakit, hori hola da, eta gaur irabazi du eta guretzat hori zen importantena ez. Ze ondo hasieratik, bai erasoan eta baita defentsan ere, Ibs? Bai, hasieratik nahiko ongi senitu niz ez, gero, denok bezala ez, partidu gora, egin ezkero gorputza nekatzen da eta ideak ere, ez dira hain garbi izaten ez, eta azkenean ene ustez jendea gaur pozik dago eta guk ere batez ere ez. Dagoeneko 4-3
Ez dago gaizki, urrengo partidua Bengoetxea Beroitzen kontra dela jakinda. Bai, Oinaitz eta Miguel Beroiz oso ongi ari dire, dena irabazi dute eta ene ustez hemen joatzen dugu berriz ere eta bueno, segurago partidu oso gora izango da berriz ere eta bueno, gu dena metera eta berba, ez?